Kaixo, orain gaurko ariketako zuzenketak egingo ditugu, eta lehenengo galdera, hau da, eremu irekia. Lehenengo galderaren erantzuna, eta apur bat txikituko dut, hemen, eta ordinez. Zuen ustez, zergatik egin du Leireren izebak euri ura erabiltzeko asmakari hori? Nik uste dut, uraren kontsumoa murrizteko, ez da? Hau da, euri ura aprobetsatzeko. Bai, uraren kontsumoa murrizteko, hori da. Bigarrenan, uste duzu ura aurreztea garrantzitsua dela? Bai, argi dago, bai. Eta zergatik, adibidez, erantzun bat hau izan daiteke. Gure planetan, ur asko dago. Baina, ur edangarri eta erabilgarria ez dago hainbeste. Ez dago hainbeste. Eta gainera, lortzea oso garestia da. Oso garestia da. Lortzea gure edangarria eta bar. Litro bat ez, baina zenbat litro behar ditugu egunero, behar ditugun gauzak egiteko, pilo bat, ezta? Honek dira erantzunak. Urren ariketa, ez dut esan, baina hau hirugarrena, zuek zer egiten duzu ura aurrezteko, bakoitzak berea jakingo dago. Adibidez, hortza garbitzerakoan txorrota zerratu, edo zuen gurasoak ni adibidez nagusia naizenez, bizarra mosterakoan ez daukat txorrota zabali denbora guztian, edo dutxa hartzen dut eta bainoa ez, bakoitzak jakingo dau zer egiten du. Hori erantzun askea da. Hurrengo ariketa hau entzungai bat da, eta aukeratu behar zenute zein den erantzun egokia, eta bakoitzak egiaztatu Leire eta bere izebak esaten dutena. Lehenengoan, ura aldatu egiten da, ala berbera da beti. Aldatu egiten da, edaten ez duguna lurrazpian galtzen da, eta euriak ur berria dakar. Ez da gira. Beti da berbera, gaur egun edaten dugun ura, dinosauriok edaten zuten ur berbera da. Hau da egokia. Bigarrena zergatik egiten du euria, hodeietako ur tanta txikiak loditu egiten dira hotzarekin, pisua hartzen dute eta lurrera erortzen dira. Haizea jotzen duenean hodeiak ur bihurtu eta lurrera erortzen da. Hau ez da, egia, haizea jotzen duenean hodeia bihurtu, ur bihurtu, ez da. Ura gorantzaka doa, lurruntzen delako, gorantza, hartzen du ozeanoetatik eta aintziretatik eta gorantza doa, akumulatzen doa, hodeia sortzen doaz, eta gero eta ur gehiago daukanean urak, eta ezin dagoenean gehiago aguantatu, ur asko dagoelako, orduan euria hasten da. Zer gertatzen da edaten dugun urarekin? Edaten dugun ura izerdiaren eta pisaren bitartez botatzen dugu, eta betiko galtzen da, hau ez da egia. Edaten dugun ura ez da alferrik galtzen, modu batera edo bestera, lurrun bihurtzen da, eta hodeiak sortzen ditu. Gogoratu lurruna zer da, lurruna da uraren egoera bat. Gogoratu solidoa, likidoa eta urlurruna. Lurrundu egiten da. Hau da ariketa eta hau da liburutik egin behar zenutena. Venga, animo.